Gabon guztioi, zer muzate ba? Pentsatu genuen, hainbeste denbora jo barik, eta hainbeste denbora izen horrekin publikoaren aurrean egon gabe, komeniko litzaigukela ensaio potente bat egitea ahalik eta bada publikoarekin ganera eta segituan hobetu zitzaigun leku egokien azala, niretako niretxea izandako leku marabillos hori Orbeian dagoena Kafe Antzokia, Bilboko Kafe Antzokia alegia. Jakin genuen ertzainak kontzertua zetorrela, aurreko egundanak suposatuen burrumba da, batetik Bertolenko langileak eta izan data. Bueno, nik orda nahi izan zenla, abrumadora zemat mezu jaso nituen, ez dakit urteo kontzertua ez, uste dut guretzat gaina saleak izan garentzat izan zela, dekadako kontzertua, eta oso bakarra izango zelako, oso gauza, urte pilo bat eta gero, aukera hori ikusteko esan, eta, goratzen ez zorakari bat izan zela, bai lagunen arte, bai pilo bat kompromiso, ez dakiz, alde esan jo negual hori izan zen, ez eukin den kompromiso pila, baina gero, horre suposatuan emozioa dana, lagun zarrekin gauza zarra, kontzertu zarra gogoratzea, izan zen, benetan, egun unkigarri bat izan zen. Elkartu ginen hemen, Done Bikendi kalean, jende ezagun pilo bat zegoenez, jende agurtu eta atea ireki zutenean hilara egitera, ze azken urteetan Kafe Antzokian sarrerak agortu direnean gero zintxo jende guztia jartzen da zain sartzeko, eta hori bera egin genuen. Sartu Antzokiren goratzen naiz, egun hortan irratian egun nintzen lanin, Kafe Antzokiko 6. pisuan, eta gero ja kontzertuko ordua altzu zenean bera jaitsi eta goratzen naiz lagun pila batekin on ginen laurretik hitz egiten, nik etorri bakarriken hitz horri nintzen, banekizelako hemen lagun pila bat topatuko nebala, eta goratzen naiz, kanpuen batekin, para besteakin berruetan asistak ize, azkanin kontzertuan leheko notaketan zuzien eta hondikan barruan sartu behit. Eta goratzen dut, sukaldetik sartu nintzala, sukaldetik gure trampa ginez, eta sukaldetik heltze zara Antzokiko barra bira. Barra biara Antzokian ez tasunak ezautzen, Kafe Antzokian dagoen barra txiki bat, kontzertuetan batzutan irekitzen dena, bestatutan sartzen dena, sukaldetik heltzen zaran barra hortara. Eta hor justo, nirekin arduradun lanetan ibiltzen den beste mutil bat erlantz zegoen, eta goratzen ez, bisok antxe, barrako onduan, antxe biok elkartokitxo baten gendun, da hasi ginen kontzertuak guztien, eta, biok batea kontzertu horra junala adolescenteak bezala, maitxu edun, kamisetak endutaz, baina eixa.
marabilloso izan zen esperientzia nolabait, eta desde luego indartu gintuen batez ere kontzertua lehenengo minututik ezalako gurea izan zen publikoarena, ez dakit, gure kezka guztiak desagertu ziren lehenengo bi akordetan jendea saltoka eta hormatatik igoten hasi zenean, eta sentitu ginen, ez dakit, oso maitatuak, oso babestuak. Niretzako egin zuten aukeraketa primerakoa izan zen, ez? Niri asko kantu guztiak iruditu zitzaizkidan ondo aukeratuak zeudela, ziur asko beste asko gehiago joa zituzten, ez? Baina gehien gustatu zitzaidana, eta nik uste dut oso momentu hunkigarria izan zela, ez? Josu eta Gari jaitsi zirenean, holtzatik, ez? Eta hor borobil bat egin zen, eta gitarra eta soinuarekin kantuan hasi zirenean, ez? Eurek abiatu, baina azkenean, bertan geunden denak kantatu genuen elkarrekin, ez? Abes Batxaherrikoi bat bezala. Oso berezia izan zen, egia esan. Bisualki eta emotiboki oso impactantia izan bosten deruta launik usten dut izan zen, igual gabeko momentu unkigarrenetako bat, gaina zelan eurak holtza gainean laga eta pista eta jente tartera dorri ziren eta izan zen oso momentu unkigarri hori. Bai suposatze bana txik, bai bera kantuagatik, bai zelan eskeneratu den kantua, bai zelan jenteak bat egin zuen momentuakin, eta bai izan zen momentu hunkigarri bat benetan. Nik ez nuen garbi ikusten. Nik planteatzen nuena zen, publikoraino ez, baina bai igual gerturatu eskileratan edo jarri eta bertatik egin, gordetzeko mikroen babesa eta mikroak erabili ahal izateko, eta bera izan zen ez. Utzi mikroak eta utzi ostia guzti horiek eta denga. Goia zen publiko artera eta bertatik egin daigu. Eta diskutitu genuen, horren inguruan. Azkenean, amore eman nuen eta ezin da mutu. Ikusita gero gertatu zana izan zala, babestuen sentitu ginen momentua. Ja, ez genuen ez da mikrofonia eta arlo teknikoaren laguntzarik behar, lortzeko momentu erabat magikoa izan zena, eta ganera ez dakite badagoen sortzaile batentzako plazera handiagorik, nola momentu hori nun zure kantuak ies egiten dizun, eta ja ez dala zurea, baizik eta nola baita esateko, jendearena, herriarena, bestiena, edo hainbat jentearena. Eta hori, desde luego, esperientzi itzela da eta izan zen. Nik ez da izarra, zigarrios, amarillos, ziren, danak izan ziren mitikoak. Baina
batez gaikotzatik Fotoseme batzuk besterik ez gara Peninsular esekin hasi nintzen oso aztek ez dira Gero mazorzu zigarrariak paketeko esekin Baina nabidasi bazenak esaten zuenek Zazpira urteko edozein umek Tripikak kantandu gabean klaseko kide guztiek Irregulasun ezkontzan harrapan nuan amonagia nintzenarik Egin abentzen horrendik Baina nabidasi guazenak esaten zuen Zazpirak Eta gara goita berta garen atzile Eta egun berdera bagoen Eko dira una ospatzen Ozoari Hoxe duko zen